Konkiseko aurkezlea eta Konkiseko aurtengo irabazlea hemen gurekin ditugu Konkisen historian, 6. emakumeak irabazi duelako txapela handi hori, ikurriña hori astindu du, eta hemen gurekin ditugu Marcela Damborenea irabazlea eta Lur Errekondo aurkezlea. Kaixo! Arratsaldeon Marcela, ongi Arratsaldeon, Lur, aspaldiko. Tira, Marcela, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak. Zenbat WhatsApp geratzen zaizkizu erantzuten? Bueno, guztiak hor genago, osea... Horrenik ez duzu erantzun WhatsApp? Bueno, algunos sí, baina... Baten bat bai? Bai. Eta, zuk ere mezu asko jaso dituzu, Lur, ala? Nik behago ezain beste, ez? Guztietan. Bestelako mezuak, ez da presiopeko mezuak lehenago izango ziren, ez da? Lehenago. Zenbat aldiz galdetu dizugu aurten, Lur, ea nork irabaziko duen, ea zerbait aurreratu dezakezu... Ez dakitzen bat aldiz, batzuk bai. Eta batzutan erori zara, gertatu izan zaizu? Ez. Nik ere ez, Zuk ere, noski, zuri ere galdetuko zizuten. Bai, denetan, baina ez dute zer esan. Ez aitari, ez amari... Benetan? Benetan. Bueno, beraiek jakingo zuten, Marcela, beraiek jakingo zuten, berandu itzuli zinela. Ez, finalera iritsi nuela bai, baina... Baina irabazitzen nuen. Hori bakarrik. Bai. Eta zenekiten hon artean, esan nahi dut, sekretu hori, jakingo zenuten zuk eta Konkiseko zuzendaritzak, ez da? Hor, 3 pertsona, ez da? Partaideak, azkenean, bai. Eta partaideak, ez da? Eta zenekiten hon artean, ez dakit, begiradatxoak, eta ni badakit jakingo balute, haue jakingo balute ni dakidana, Lur, hori aurkezle bezala hori eramateak ere, eskatu beharko du porte pixka bat, ez da? Bai, kostatzen da, ze batzuk igual gorde ditugu, eta bueno, baki uzutzako presioa da latzetik ibiltzia eta galdetzen egotia ez, baina beste batzuk ez, eta eta venga, eta kosta ita ez esaten, eta batez ere, igual onduen balimazkazu, adibidez, astelenen bezala ez, jakiteko gutxi gatezala, baina hendikan ezintzen jakin, eta esatezu jo gaina aurkezten naizela, ezin da piztaik eman, zehan kasartze bazu, zuzenekoa da, eta baina ez, ondo. Zei izango da komentarioak entzutea ez, eta zu jakitea, jakingo bazenu. Baina ezin duzu zer esan, osea, tienes que mantener... Berez bai. Marcela, azkenean zuk irabazi zenuen. Bai. Zer sentitzen da ikurriña? Ja, hori esan nahi nuen, osea, astelenean izan zen, brutal, osea, un sentimiento brutal, baina, osea, realmente, osea, oberena izan zen momentu horretan, osea, sentitzen nuena, osea, zen increíble, osea, irrepetible. 3 emakume hor eta zu irabazle. Bai. Superposik, osea, hice lo que pude, eta... Oso, ongi. Bueno, ikusi egingo du finala nola irabazi zenuen. Hauxe da Marcela Damborenea, Konkiseko finala irabazten. Marcela, eta hor, zer dira, zure gurasoak aita eta ama dira? Bai. Orduan ikusi zuten beraiek ere? Bai, noski. Neze polita. Aizuta, bat da momentua bera, ez da, pasaden urteko udazkenean bizi zenuen momentu hori, ez da? Zu sentitu zenuena, eta bestea da, telebistan ikusten duzunean zure burua hori sentitzen. Ze bi momentu, ez da? Bueno, super desberdinak, bai, osea, sentitu nuena udazkenean, osea, ezin da errepikatu, ze izan zen brutala, baina, bueno, superpolita ere bai, osea, astelenekoa, bai. Eta gero asko, osea, he aprendido un montón, osea, bai. Hor, eta gero nire burua ikusten. Begira? Bai. Begira, hori interesgarria. Bai. Lur, merezitako garaipena izan da? Bai, guztiz.
beak esan du bezala, ez? Oso desberdin bizitzen da antzaudenean, eta gero hemen, 6 hilabeten bueltan, beste patxada batekin, etxoko sofan, eta ja, bai ez, zuk edizioan ikusten dezunan arabera, konparatzen jutezea zure burua, eta bar, baina antzaudenen gordintasun guztiekin aizea bizitzen dana, egunerokotasuna, bizikidetza, ez jatia, deskantxu eza, eta bertan dazkasun trifulka guztik, ez? Eta, ostras, beak biluztu da guzti, zentzu guztitan, bai honeako eta bai txarrerako, eta gau aparte, inditun probak izan dira txapelak etzekoa zentzu guztitan. Dana eman du, eta gau aparte erakutsi du maila bat, beria dakana. Entrenatu du, baina adibidez tirolina olako bat ez du, sekula entrenatu 5 metroko tirolina egiten zituela esatezu, nola teknika pixkat ikasteko, baina nola ikasi zen, ezeni hartu zen ion... Igual, probatan ikusten, igual zego egiten tirolinatan aikari zerbait esaten, bani geratzen nintzen igual. Jarri eskua jugemaren gainean, gauza horiek. Ikasten, ez da? Ze kasu honetan, 180 metroko tirolina batetaz ari gara, buruz bera hor jarrita, hor, bertigorik ez du sentitzen batek, edo? Tirolina egiten ezer, zero. Baina gero, amaitzerakoan... Goiti bera iratzen. Kuentatu behar nintzen, ikurriñarekin, tirarme eta hor, mogollon de vertigo. Bai. Marcela, zenbat aldiz ikusi dituzu irudi hauek? Bakarri gaztelenean, ikusi behar dut berriro, baina, jende asko hitz egiten ari zait, orduan. Eta negar egiten duzu, irudi horiek ikusten dituzunean, negar egiten duzu oraindik? Bai. Oso sentiberazia. Bai. Zuek ere unkitzen zarete, aurkezleak, Lur, horrelako momentuetan? Ni nengoen, Lur, te quiero, tirolina egiten, Patxi, te quiero, Lur, te quiero. Momentu hoitan eta momentu askotan, igual gaixi pasatzen nahi dian momentu batzutan eta benetan bierra dakaenean, ez dakit, irabaztia, ez? Eta gehatzen dianen onta eta berriro juteanen kapaendu pobrera, edo oso otxirora, eta bar. Eta kanpoatzen danen pertsona bat dana ematen nahi dana, eta... igual beste batzuk ez azkadenak hainbeste gogo, pena mateizu, azkenen zerbaitetako jundalak horrea, baina, igual ez ezu hainbesteko samin hori sentitzen, beste batzu bezen, igual araz nola juntzan, osanta bat, edo beste partaide batzuk, ez da izan bat ordu pasaituenak barau aldikiten, ez dakit, astake asko iten, horrealiatzeko, eta esateko, ze pena, kanpoatuk izan diala, baina, programa bada, eola da, hola funtzionatzen du, joko bada, eta jazta, baina nola azkenien sentimendu kateatzen dian, eta gogortasun hori bai behintzako eta bai guntzako ere bai badan, pixkat azkenien engantxa bitu gaitu gurire, bai? Marcela, eta ondoan zenituen Ari eta Karra. Bai. Aurkari oso gogorrak. Bai, Karra ja demostratu zuen, lau duelo egin zituen, eta Ari ere bai, ere bai. Hasi aurretik, zuk begiratzen zenien eta zer pentsatzen zenuen? A ber, ni nengoen egiten proba, como... Konzentratuta. Bai. Pentsatzen nire Loretoz eta nire Arreba, pentsatzen nire familia. Eta gustatu zitzaizun finala, denetarik izan zuen, ez da orientazioa behartzen, igeriketan abila izan behartzen, eskaladan indarra ere bai, tirolina... Sokarena zen, superluzea... Antortxarena esaten duzu? Bai. Zuaren hori ere gehigarri bat, plus bat, ez da? Bai, nik ikusi nion Ariri nola jartzen zuen, eta ondo. Ondo funtzionatu zizun zuri behintzat? Bai. Lur, kanpotik ikusita, zuk gai ikusten zenuen zure burua proba hori bukatzeko? Bai. Asko entrenauta, bai. Marcelak bezain gutxi entrenauta ez dut uste. Bai. A ber, bukatzeko, bai, gero zenbat denboran, igual 3 egun berko nitu, ez dakit. Ingo non, bai, baina asaber, zenbat denboran. Lehen da bizikoa iristea beste gauza bada, ez da? Hori da. Bai, denbora izaten da hor kontua, ez da? Claro. Beste batzuk kontra lehiatzearen azkenean horrekin behaien tenboakin jokatzezu. Marcela, zu zergatik erabaki zenuen konkisen parte hartzea? Nire lehenguzinak izan zidaten, apuntatu behar zara, eta linka pasatu nezen idaten, orduan apuntatu nintzen, kastin... Lehen da biziko aldia da, apuntatzen zinela? Bai. Joan nintzen kastinera, eta atara nintzen nire amari deitu nion, eta esan nion. Hartuko didate, ama... Eta nire ama, ez flipatu, ez? Baina zen el feeling que tuve hor, bai. Ados? Zuk somatu zenuen hori? Bai, noté como feeling, eta esan Eta espero zenuen irabaztea? Ez. No, ez.
Osea, lehenengoz, nire fly. Eta gero ikusten nuen jendeak joaten zela eta gutxi geratzen ginela eta Bueno, pizka bat gehiago. Bai, ez? baina kostatzen zidan, Hombre, baina gero ere bai, probak aurrea inala, kriston maila erakuste zen, bat, txerriakin, gero bestia, Ja, txerriena. Leiren kontrare bai sariari jo zenun, baina eske, bi segundutan, ez dakit. Osea, gero ere bai maila ikusten zu konparatzen jutezea, famokin de bai tironen, esatezu, bueno, fin nabil, ez? Bai. Orde izatezu, Igeri egiten ezain fin. Beraz esan daiteke, Martzela, zu kastinetik hasi zinela fuerte, irabazten konfiantzarekin eta kastina ikusi egingo dugu. Vale. Martzelaren kastina. Madre mía, zelako casting. Me dedico a entrenar, soy una persona muy sociable, me gusta exhibirme, porque es verdad, y que quiero ganar. Todos los días hago deporte, algo, o gimnasio, o nadar, o bailar, o calistenia. No soy relajada, no soy una hiperactiva máxima, un culo inquieto que no puedo parar, Me gusta llevarme bien con todo el mundo, eso sí que es verdad. ¿Sabes lo que te digo? Como que discuto bien, ¿sabes lo que te digo? Digo todo, pero siempre bien, o sea, se lo va a tomar bien la otra persona. ¿Sabes lo que te digo? Y que soy ahí cabezota máxima. Una vez estaba haciendo sesiones con un tío y el tío haciendo como a medias nos tiraba el brazo, no sé qué. Y también una vez leí un comentario en Instagram de una tía no puede hacer una dominada porque es tía, no sé qué, unas chorradas tienen, o sea, que no es así. ¿Sabes lo que te digo? Yo voy a demostrar todo, o sea, quiero decir, me la suda. Voy a ponerme a mí siempre delante, no al grupo, me la suda. Después voy a poner a mis amigos y después voy a poner al grupo. ¿Sabes lo que te digo? Albina, kompletoa. Dutxan kantatzen du. Dantza, abestu, Bai, gustatzen zait, bai, dantzatzea eta bestea. Behar bada, konkiseko edizio berrietan abestearen bertzutean proba ere jarri. Zergatik ez. Marcela, hor argi esaten duzu, ez da zu kirol asko egiten duzu. Bai, osea... Asko entrenatzen zara? Bai. Eta demostratzera etorri zinen eta demostratu duzu. Bai, eta asko entrenatu nuen, oso... Eta orain, entrenatzen jarraituko duzu edo orain Bueno, osea, etorri nintzenetik nago como un flan, osea, malita egon naiz ere bai, osea, ese aventura, osea, no por la aventura, baina... Kostatzen izan, baina bai, osea, volveré con más fuerza, bai. Bueno, gaur gauean favoritoen debatea izango da, gaur publikoak aukeratuko du zein den gustokoena, eta zuk hori ere irabazi dezakezu. Bueno, ez dut uste. Zeuk eraituzu gaur gauerako? Ez dut uste. Daukat muchos compañeros que tienen muchas posibilidades, ere bai, eta... Bai, orduan zuke noren izena esango zenuke, dela? Ba, osea, nahi dudana edo uste dudana. Biak nahi Uste dut izango direla edo Aratz edo Santa. Edo Naikari, baina uste dut Aratz edo Santa. Eta nahi nuke Naikari, edo Aratz edo Santa, edo nik. Bueno, orduan, irunen Naikari edo nik lehenengoz. Eta zu ados zaude horrekin, Lur, esan dituen izenaiekin? Leheno, da komentatzen, igual, publikoan asko muitzen diala igual Aratz eta Santa, batez ere, programan asko gustatu izan dialako, Aratz adibidez, juntzan moduan gatikan, jendia etzan guztua geratu, orduan oso maite izan da horren gatike bai, eta gero tirada asko dakaen bi mutil dialako, eta bozkaketetan azkenen gehien bozkatzenak igual gaztetxuak dira, ezakiten, nire hipotesia iten nahi naiz, orduan hor dakat pixkat. Gero Marcelak esan dure bai, Naikarik jarraitzaile asko ditula, orduan gaude pixkat, hola aukera asko maniatzen. Zer egin behar da jarraitzaile asko izateko? Niri ez galdetu, porque naiz, un desastre. Sare sozialak ondo manejatu beharko dira? Kostatzen zait. Bai. Nik papeli bolio beto. Lege zarrekoa zara orduan. Bai. Hala ere, sareetan ibiltzen zara, ez? Eta lehen ikusi dugu kastinean apeatzen zenuela nolarendik ere sareetan komentari batzuk irakurri behar diren, eta zuri arrotasuna baten dizu emakume bezala irabazi izana? Bai, superarro nago, eta dana irakurtzen dut, sare sozialetan, bai.
Konkisek erakusten du moduren batean, igual, ja gaur egun ez dela, igual duela emakume edo gizon izatea, ez konkis irabazteko eta konkistadora izateko, ez? Edo ez bitar, Albina? Edo ez bitarra, oraindik ez dakit ez bitarren batek irabazti Ez duen, dut baina... uste, Albina? Oraingoz ez, Oraingoz ez, baina... Ba, Albina? Hori ere etorriko da. Ez dakit ni azal hortan jarriko nintzuteke, Agian ez? zuzara gure esperantza, Albina? Bueno, ba, bilatu beste esperantzaren bat, Albina, baina abestearen proba sartzen balin badute eta dantzarena, horrelako proba sartzen balin badituzte, ba. Egiten motu zerbait takoiekin edo, igual orduan bai, baina bestela. Oso, ongi. Ba, Lurri eta Martela, eskerrik asko. Zuei, Zorionak, Martela. Eskerrik asko. Orain agurtu egingo zaituzte